Kaixo, gaur ikusiko duzue altxorren bilaren antzerkia. Kaixo, ni nere naiz eta antzerki honetan kontalaria izango naiz. Kaixo, ni Martin naiz eta izurde taldeko lagun bat izango naiz. Kaixo, ni Carmelen naiz eta antzerki honetan izurde taldeko lagun bat izango naiz. Kaixo, ni Mateo naiz eta antzerki honetan izurde taldeko pertsona bat izango naiz. Kaixo, ni Usua naiz eta antzerki honetan lehoi taldeko pertsona bat izango naiz. Kaixo, ni Itzi naiz eta lehoiako taldeko bat izango naiz. Kaixo, ni Sara naiz eta lehoieko taldeko batean lagun bat izango naiz. Kaixo, ni Alejandro naiz eta antzerki honetan susto egingo dut. Kaixo, ni Pau naiz eta antzerki honetan susto emango dut. Kaixo, ni Alejandro naiz eta antzerki honetan sustoa egingo dut. Kaixo, ni Goroa naiz eta antzerki honetan susto egingo dut. Kaixo, ni Eneko naiz eta antzerki honetan sustoa egingo dut. Kaixo, ni Pau naiz eta antzerki honetan sustoak ematen dituna izango naiz. Bazen behin, 3 lagun izurde taldea bizi ziren. Aspertuta nago. Joango era kalera. Bai, guazi. Eta kalean mapa bat aurkitu zuen lurrean. Hala, zer da hau? Mapa bat da. Hala, altxorra aurkituko dugu. Maparekin bide bat aurkitu zuten. Ai, ze iluna dago. Bai, ze iluna. Ai, ama, ez da ezer ikusten. Zer zen hori? Uste demostro bat zela. Bigarren sustoa. Altxorra gertu dago. Ai, han dago. Eta momentu berdinean, lehoi taldea etxean jolasten ari ziren. Hasten naiz. Ai, ezin naiz hasi. Ze joko aztergarria. Bai, goaz parkera, bale? Bale. Eta parkean mapa bat aurkitu zuten. Hala, zer da? Uste du mapa bat dela. Bai, altxoraren mapa da. Mapa jarraitu zuten eta bide bat aurkitu zuten. Jarraitu hemendik da bidea. Seguru zaude? Altxorra bilatu behar dugu. Uf, ze susto. Bai, ez nuen espero. Bueno, goaz bidea jarraitzea. Jama zaituzte! Zergaitik daude hainbeste monstro. Ez dakit mainon, nik altxorra bilatu nahi dut. Bai, hor ikusten da. Eta izurde taldea eta lehoia aurkitu zuten altxorra. Begira, altxorra! Altxorra guretzat!
erdia zuentzat eta beste erdia horrentzat. Bai, hori ideia ona da. Nik erdia hartuko dut.